batzuekin gaude, hain zuzen ere Peio Irigoyen, Ander Jimenez Okasar, Jon Olaizola eta Mikel Ramirez dauzkagu gurekin, eta pixka bat, txarangen munduaren inguruan hitz egingo dugu datozen minutuetan, eta bueno, imaginatzen dut zuek ere jaien suspentsearekin nolabaiteko eragina nabaritu duzuela, ezta? Bai, azkenian pena handia, jaia guretzako izaten dira momentu potente bat, jotzeko aukera izaten dugu, herri bazkariko buelta politorrekin, eta bueno, irundar guztiontzako bezala, jaiak oso berezia direnez, guretzako musikalki, geldi egotia, are gehiago. Hori da, pandemiak azken finean kulturan nolabaiteko eragina izan du, eragin negatiboa, eta gainera txarangen kasuan esan dezakegu eragin hori oraindik negatibagoa izan dela, ezta? Bai, bueno, itzegin zuek ere lasai, Kieto parau egon duela. Pasagera urtean astebururo edo astero iaia kontzerturen bat egitetik, epe luze honetan, apenas ez, kontzerturik ez ematera. Hori da, baten bat egin ahal izan dugula geldian eta aretoren baten barruan, baina egoera nahiko zaila guretzat, bai. Adibidez egoera honekin imaginatzen dut, sare sozialek edo bideoek adibidez, are eta indar handiago hartu dutela, ezta? Bai, hor konfinamenduan, hor gure zeretako taldeak, hor ideia batzuk izan zituzten, eta beste talde asko bezala, hori, grabaketak eta egin genitun bakoitza bere etxetik, bakoitza bere mobilarekin, eta Anderrek eta guztiak pistak hartu nazten zituzten, eta bideokin pare ordenagailua, eta hor etxean, aspertu barrean, lan ta lan. Zalegoak imaginatzen dut horrelako oparitxak eskertuko zituela, batez ere hori konfinamenduan, ez? Bai. Eta ere guk ere asko eskertu, ze horrela zerbait egiten genuen, eta jotzen genuen, eta ez ginen geldi egoten. Irungo jaietan ez, baina 1 kilometro 0 hitzorduan parte hartzeko aukera izan zenuten. Formatu ezberdinean, baina konta iguzuen, nolakoa izan zen esperientzia hori? Bai, hori kulturekoekin hitz egin da, hori guk bakenekin, urte osoa gelirik egon duta eta kalean ezin ginduela jo, formatoz aldatu behar izan genula, eta jotzeko modu bakarra zein zen. Areto baten barruan, eta neurri guztikin, gure karroa hemen etxean utzi, eta jendia iserita eta potei gabe. Baina egin genuen, primera pasatu egin genuen, funtziona. Izan zen, erronka polit bat. Eta berria guretzat. Eta eskerostik atera zaizkigu horrelako formatu batean egiteko beste saio batzuk ere. Hori komentatu behar nizuen, ez dakitzuentzat formatu hori aldatzea erresa izan ote den? Bueno, erresa ez, baina ensaiatzeko aukerarik ere ez genuen. Azkenean elkartzeko murrizpen horiekin, bakoitzak altzun hoberen egina, eta eginez, lortu genuen, gure ohikoa den plaza hortatik atera eta beste zerbait egitera. Baina, bada ere motivazio puntu bat, esateko, gauza ezberdin bat egin behar dugu, eta... Era guztiz ezberdina, baina hala ere, jotzeagatik edo zer gauza. Horixe da. Eta ez dakit, uste dut jendeak ere eskertuko zuela ez horrelako egitasmoak antolatzea, naiz eta modu murriztu edo neurri bereziekin izan, hori eskertuko zutela, ezta? Euki genuen feedbacka behintzat oso ona. Jende guztia, zergatik jode zuen gutxi? Denbora gehiago zeolako, baina... Jendia oso animatu eta gainera, bi kontzertu ezberdin egon zirenez, egon zen jendia errepikatu egin zuena. Lehenengo aldia etorri eta pixka gogekin geratu, eta bigarren aldia berriro gotatu egin zen. Hori seinale hona da, eta badakigu burrunbaren ezaugarrietako bat hurbiltasuna dela, ez? Publikoarekiko hurbiltasun hori orain alde batera utzi behar izan duzue, eta udara honetan ere hala izango dela dirudi, ezta? Itxura guztia du. Momentuz bai. Egia esan, kaleko festa giro hori bueltatzen den arte behintzat, aguantatu beharko dugu, hementxe, eta jendearen berotasun hori sentitu gabe, baina, okerrez banago pare bat kontzertu baitugu beste formatu, aipatu dugun formatu horretan. Alere, nabaritzen da mugimendu pixka bat, ez dakit irailerako edo azarorako, gauzak pixka hobeto dauden ala ez, eta tanteatzen hasi dira beste udaletxetatik eta kaleretara bueltatzeko asmoa daukatela. Gero, egin daitekeela ala ez dakigu, baina intentzioa badago.
mugimendu horren esperoan, baina, bueno, zuek ere entsaiatzen jarraitzen duzu, ez da, gutxienez. Bai, entsaiatzen bai. Aldugun moduan. Hori da, neurriek eta utzi diguten enean, ez? Azkenean, hasiera baten juntatzeko aukerarik ere ez genuen, gero kontzertu batzuk eta sortatzen direnean, orduan badago alako justifikazio bat, eta, bueno, ensaiatu bai, eta gero aparteko gauzak ere bai, kantu batzuk grabatzen ere gaude, azkenean jende gutxiago juntatzen gera, eta, bueno, neurri horiei pixkate amen eginez, alden guztia egiten. Horixe esan behar nizuen, neurri bereziak hartu beharko dituzela, azkenean jende asko osatzen du burrumba, ez dakit nola moldatzen zareten edo zer nolako neurriak hartzen dituzuen entxeguetarako. Bueno, pues alditugunak. Aldirenak, distantzia alik eta gehien, ventilazioa, jotzen ez dugunean, gehienek haizezko instrumento jotzen jugu, orduan jotzen ez dugunean maskarilla jantzita, eta gainontzeko esparru guztietan egoten garen bezala, hemen txere, bai. Jedril alkoholikoa eta bukatzen denean ginebra pixka botatzen dugu, bai. Ez broma da. Eta alden neurrian, baina, bueno, hori komentatu duzu, udara honetarako, lehen hitzordu batzuk dituzuela, horrek ere, motivazioa edo areagotuko du, ez gutxienez helburu bat izatea entxeiatzen. Hori da, helburua da gehien motibatzen duna. Azkenean ensaiatzen baduzu, baina azkenean ez daukazu helbururik, bueno, egiten zuten beti berdina, eta azkenean, bueno. Maikek esango dizu, enoiz diren? Bai, bauzkago ja pare bat saio itxita, eta beste batzuk hor izteko modutan iaia. Eta lehenengoa da, uztailaren 3an, daukagu saio bat hor Elgetako kafe antzokian, arratsaldez. Eta hurrengoa, izango litzateke burrunbaren show berezia, jakingo zute nola izango den tematika eta espektakuloaren hori. Nondik norakoak. Eta hori izango da, abuztuaren 28an Junkaleko enparantza. Etxian. Hemen bertan, bai. Primeran, lehenengo hitzorduak baditugu, baina, bueno, imaginatzen dut, bestelako kontratazioetarako, zuek prest, ez? Beti prest. Noski baietz. Baten bat eta gitar ere. Animatu ezkero, sare sozialetan eta leku guztietan gure zenbakiak eta topa ditzakezu, así que... Horixe, behitu. Gu prest gaude. Horixe da, eta, bueno, imaginatzen dut, etenaldi honek, ideia berriak garatzeko, balio izan dizuela, ez? Ez dakit gauzak berriak dauzkazuen eskuartean. Baina esan, bai. Beti saiatzen gera, demoraldi, kantu berria sartzen, egiten ditugun saioetan formatu ezberdinak, hasiera ezberdinak lantzen, koreografia txiki batzuk ere egiten ausartuko gera, eta, bueno, hola xe, poliki. Bai. Eta imaginatzen dut ere, hori, udalen babesa eta kulturaren aldeko apustu hori eskertuko duzuela, ez? Batez ere, garaizaiak dira, baina, bueno, kultura hor dago, kultura osasungarria da ere, eta segura da, eta horren aldeko apustu egitea, ez? Bai, egia da batzutan babes falta hori ere sumatzen dugula, baina argi gelditzen ari da, geroz eta gehiago egiten diren ekimenetan edo horrela kultura segurua dela, neurriak eta aipatutako murrizketa guzti horiek kontutan izan da eta errespetatuta aurrera egin daitekela, eta jende pila bat gera dena martxan jartzeko irrikitan gaudela. Seinale hona da, azken finean, hori, naiz eta garai konplikatua izan, gutxienez taldea mantentzeko aukerari izan duzuela, ez? Bai, eta eskerrak, Gure artean ikusteko eta elkarre egoteko kiston gogoekin ginen, así que... Primeran, eta, bueno, galdera komplikatua, baina ez dakit noizko aurre ikusten duzuen, burrunbaren formatu klasiko hori berreskuratzea, eta berriro hiriko kale edo plazetara itzultzea. Porra bat dago. Porra bat egin du. Nik esan duen, Santo Tomas egunean, hori izango ditzatekela gure lehenengo eguna. Beste batzuk, San Valentin egunean, edo... Hortako jakin Hortako baina porra bat dago, eta nire ustetan, agian, baliteke hor Santo Tomas egunean kalera teatzea berriz ere. Ez, auskalo. Euria ingo digu, seguro. Joko du baita ere hori historia. Hori da, txira jarri. Bueno, bien bitartean zuen pausoak gertutik jarraituko ditugu, mila esker gure galderak erantzuteagatik. Zuei, eskerrik asko.